lehen esan duan moduan, dauzkagun aukera guztiak Getxoko udalerria normalizazio prozesua aurrera eramateko. Kasu honetan, estatuak aprobatu zituen enplegu fondoak direla eta etortzen gara Bidezabako gune zentral honetara eta proposatzen dugu plaza hau, parke hau, Borobiako parke hau guztiz berriztea, guztiz nolabait. Horretarako planteatzen dugu proposamen potente bat, 800.000 eurotako proposamen bat, 2004 metro karratuetan berritze prozesu hori bultzatzeko hementxe bertan, eta gure proposamenean, parke honen proposamen berri honetan agertzen da erdian erdigune bat umeentzako jolasak bertan jarriz, oso zabala, 352 metro karratukoa, jartzen ditugu, proposatzen ditugu ere ibilbide nolabait errezak mobilitate murriztua duten pertsonak ere aukera eukitzeko parkea erabiltzeko momentuan. Planteatzen dugu bidegorriaren sarea zabaltzeko proposamen oso potente bat, hain zuzen ere planteatzen dugulako hemendik Mugarra kalera joateko bidegorri berri bat, eta alde horretatik beraz lotu egiten dugu Algortako ordigunea eta Iritze kalearen bitartez bertan ari gara gaur egunean bidegorria egiten, obrak egiten, ailegatzen da ona Borobia parke honetara eta hemendik joango gara Mugarra kalera eta beraz bentara. Eta bentatik badaukagu ja aurreikusita eta horretan zitoetzeko kaleko obra horiek eta ja Azkorriko hondartza joateko aukera zabaldu egiten dugu. Beraz, bidegorriaren sarea zabaldu egiten da eta gaina gune estrategiko batetan. Beste aldetik, ere, lasai egoteko bankoak eta gure nagusintzako ere guneak zabaldu egiten ditugu plaza honetan. Argiaren aldetik, efizientziaren aldeko apostu garbi egiten dugu, eta beste aldetik ere, kontenedora soterratzeko proposamenea ere jartzen dugu martxan, hemen, bertan. Kontenedora jakin badakigu leku nahikotxo okupatzen dutela gure parketa eta kaletan, da kasu honetan, soterratu lurperatzen ditugu, nolabait lekua liberatzeko klabe horretan. Eta azken batean, azpimarratzea ere, mantendu ingo ditugula zuaitz daukagun hemen parke honetan dauden zuaitz guztiak. Jakin badakigu auzokidek asko baloratzen dutela zuaitzak eta gune berdeak eta mantendu ingo ditugu hemen ere plaza honetan ere. Eta guzti hori gainera beti egiten dugun moduan partaidetza landuz. Erakusketa honen bitartez eta horrengo asteburura arte auzokidek badaukate aukera etortzeko, ikusteko zein den gure proposamena eta euren iritziak iradokizunak eta proposamenak idatzez jartzeko moduan. Hori eskatu nahiko genuke, kontrastatzeko eta dugun moduan gero proiektua aldatzeko.